Tornilleria Deba 2008an 100 urte bete zituen enpresa bat da. 100 urte hauetan Bergaran kokapen ezberdinetan egon da eta gaur egun Mekolalde auzoan kokatuta dago. Denbora tarte honetan sektore ezberdinetan lan egin dau eta gaur egun egia esan sektore nagusia automozioa da. Bestalde, esan beharra dago, Tornilleria Deba izena izan arren, gaur eguneko aktibidade nagusia estanpazio hotza dela eta produktu aldetik tornilloetaz aparte, buloiak, askiluak eta beste mota batzuetako produktu batzuk egiten ditugula tamaino ezberdinetan. Bestalde, esan beharra dago, aktibidade bezala, ez bakarrik estanpazio hotza, baizik eta balio erantziko beste aktibidade batzuk egiten ditugula, alde batetik roskauak, mekanizauak, barne aktibidadea die, eta beste alde batetik gure subkontratazioan bitartez, tratamiento termikoa, bainuak eta beste produktu batzuk eranzten dugu. Bestalde esan beharra dago, gure produkturik ez daukagula, baizik eta klientiaren planuan arabera egiten ditugula produktu guztiak. Guk egiten duguna da, erramintzia diseinau eta gure makinendako erramintzak eta prozesuak diseinau. Hor dago gure jakituria esan daigun. Merkatu aldetik, esportazioa 40% da eta beste dana merkatu nazionalean sartzen dugu. Sektore aldetik, 70% automozioa, 25% konstruizioa eta beste dana, beste 5% beste sektore batzuetako da.